Kaixo, neskamutilak. Gaur, koloreen teorien beste aplikazio bat ezagutuko dugu. Inprimatzaileen lana aztertuko dugu. Grafikoak inprimatzen diharduten gizon emakumeek koloretako tintak erabiltzen dituzte. Tinta horiek nahastuz lortzen dituzte, hain zuzen ere, koloretako irudi perfektuak. Horregatik, tinta horiek nahita ez edozein kolore sortzeko gai izan behar dute. Hori lortzeko, behar beharrezkoa da oinarrizko koloreak erabiltzea. Baina, zein dira delako oinarrizko kolore horiek? Bada, ez beste koloreen, ez zuriaren, ez beltzaren ukiturik ez daukatenak. Beraz, esan daiteke, oinarrizko koloreak kolore garbiak direla. Horrela bada, oinarrizko koloreak horia, magenta eta ziana dira. Kolore osagarriak berriz, oinarrizko koloreen nahasketatik sortzen direnak izango dira. Hitz batean esan da, oinarrizko koloreak ez direnei, kolore osagarri esango diegu. Oinarrizko bi kolore nahastean lortzen den koloreari, kolore osatu binarioa deitzen zaio. Horrela, horia eta ziana erdibana nahastuzkero, berdea lortuko dugu. Horia eta magenta erdibana nahastuzkero, gorria lortuko dugu. Eta ziana eta magenta erdibana nahastuzkero, urdina. Honaino, teoriaren ataltxoa. Orain, inprimatzaileek zirkulu kromatikoa egiteko erabili ohi dituzten materialak aztertuko ditugu. Hiru pintura pote, pintura horiduna bat, magenta duna beste bat eta ziana duna azkena. Pintzel mehea, ontzien tapa batzuk nahasketak egiteko, horri zuri lodikote batzuk gainean margotzeko, horrietako bat lan amaitua erakusteko gordeko dugu. Kromoen tamaina zehazteko txantiloia, guraizeak eta leke da. Lanean hasteko moduan gaude. Lehenengo eta behin, oinarrizko koloreak margotuko ditugu. Ondoren, kolore osagarri binarioak lortzeko nahasketak egingo ditugu. Bukatzeko, oinarrizko koloreak eta binarioak nahastuz, tarteko koloreak sortuko ditugu. Nahasketa bakoitzeko hiru tonu erabiliz, zirkulu kromatiko on eta praktikoa egin ahal izango dugu.
Pintura lehor dadin itxarongo dugu, kromoak ebakitzen hasi baino lehen. Koloreak zirkuluan aurkezteko, oinarrizko koloreak honelako tamainan ebakiko ditugu. Kolore osagarri binario bakoitzaren tamaina, oinarrizko baten hiru herenak izango da. Eta tarteko kolore bakoitzarena, oinarrizko baten herena. Bukatzeko esan behar dizuet, inprimatzaileek oso kontuan izaten dituztela inprimakiaren euskarriaren ezaugarriak. Ez baita gauza bera kalitate honeko paperaren gainean aritzea edo paper eskasaren gainean, plastiko gainean edo burdin gainean. Beno, gaztiak! Gaurkoz, hementxe utziko dugu klasea. Saia zaitezte, zirkulua osatzen. Behar beste denbora hartu eta jarri arreta. Badakizue esaera zaharrak zer dioen. Azkar eta ongi, usoak egan. Aio eta ongi pasa.